Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, ona etorri zareten guztioi. Corner Festivaleko saio honetara, aurrera dihoa festivala. Eta, dakizuen bezala, ba, bihar gubaino futbolista hobeak izango dituzue. Victoria Eugenikoko Klub aretoan, Bero Bokete, Aintzan Enzinez eta Naikari Garziak itzeingo dute, bain gure izango dute, Olga Biza kazetariak gidatuta. Eta hau, zazpiretan izango da, esan bezala, Victoria Eugeniako Klub aretoan. Eta jaialdia amaitzeko, ba, kirolegez, fair play, emanaldia eskainiko du Ukei dantza taldeak, ba, futbola eta dantza, garaikidea, kombinatuz, lau saiotan. Larun batean, bueno, Tabakalerako patioan izango dira saioak, larun batean eta igandean, larun batean seiretan eta sortziretan, arratsaldeko seiretan eta sortziretan, eta igandean, bostetan eta bederatzietan. Abai, barkatu, bai, bostetan eta zazpiretan, bai hori da. Seiretan eta sortzietan larun batean, bostetan eta zazpiretan igandean. Eta, bueno, bien bitartean, gaurko saioan, mendauzkagu, hiru kulturaren munduko hiru ordezkari, bakoitza bere modalitatean, espezialitatean edo dena delakoan, baina futbolaz hitz egitera etorriak teorian behintzat. Ezkerrean Koldo Almandoz, erdian Ana Malagon, eta nere ondoan Iñaki Garitaonaindia Gari. Bueno, Koldo Almandoz, zinemagilea dugu, oreina pelikularekin dago aktualitatean, nola baita esateko, ba, Donostiako zinemaldian iazko ekitaldien orkestua, zuzendari berrien sailean, okor ez panaiz, baina, bueno, hori burokrazia kontua da, zeren deno dakigu ez dala zuzendari berria, 85etik ari da zinema egiten, hobeintza zinema erakusten, berak egindako zinema erakusten, Raziel egin zuenetik, 23 urte film laburrak egiten, eta berak beti defendatu izan du, film laburrak ez direla film luzeak egiteko pauso bat, edo film laburrak ez direla genero txikiago bat, edo film txikiagoak zinemaren munduan. Ana Malagon ere, laburrean dugu ezaguna, bi ipuin liburu argitaratu ditu, Lasai ez da ezer gertatzen, da dietako lehenengoa, eta gelditu zaitezte gurekin bigarrena iaz argitaratutakoa. Bigarren liburukoak pixka luzexeagoak dira, baina orokorrean, bueno, nik usteet, oraingoz behintzat ipuin gilen moduen ezagutzen dugula, nuz ez da jakiten gero zer egingo duen, baina novela, ez digo galdetuko, noizko novela, zen galdera horren kontrakoa dalako, ez da. Gari berriz, ba, bueno, bilbide luzeko musikaria, kantaria, orain dela, bueno, laroiko hamarkadan, ba, Ertzainak taldean, arrakastaren gailurrera igotakoa, berak esaten duenez, gazteegi eta prestatu gabe harrapatu zuen gailur horrek, baina jakin izan du bere burua berasmatzen, hitz hori erabiltzen, gu hitz hori erabiltzen hasi baino lehen, hasi izan bere burua berasmatzen, eta 85etik edo bakarkako disko, 9 disko uste eta argitaratu dituela. Baliteke. Azkena beste denbora batean, 2018koa. Eta, bueno, nik izango nuke Gariren kasuan berasmatze horretan oso bestelako Gari bat ezagutu degula. Eta, bueno, niri gustatzen zait Gari konparatzea, igual bera, ez da, konforme gongo, baina bi kantari tortzen zait burura Garirekin. Ez dira behar bada antzekoak kantatzeko moduan, edo musikiteko moduan, baina Van Morrison eta Nick Cave. Van Morrison eta Nick Cave kanturi txarrenetan ere atseginak dira, eta Garik ere nik uste duain hori daukala. Kantuak onak edo txarrak izan, beti dotore zia berezko badauka, bere aktuazio guztietan agertzen dana, eta gaur ere ba, gitarrak harri duenez hori ikusteko eta frogatzeko aukera izango dugu. Bueno, baina ez gara etorri zinemaz, literaturaz, edo musika hitz egitera, futbola hitz egitera, baizik. Eta, behar bada, topiko bada, baina
futbola niretzako topiko betetako mundu bada. Eta, bueno, topikoi helduko diegu. Ni futbolaz ez dakit asko. Zinemaz, literaturaz, musikaz, musika gehiago, igual, tokatu zaidanagatik. Eta hori ni futbola topikoen bidez ezagutzen dut. Nik badakit adibidez, Zurutuzarekin Realak asko zobeto jokatzen duela. Baina hori ez dakit nik futbola ikusten dudalako, edo Realen partidak ikusten ditudalako. Baina oso urduri jartzen naiz eta ez ditut, saiatzen ez ikusten. Baizik eta, bueno, mundu guztiak esaten duelako, eta asko ulertzen dutenek oso argi dutelako hori, ezta. Orduan, bueno, nik uste futbola topiko ez betetako mundu badela, eta, bueno, nik topiko helduko diet, ba, sortzaile hauekin, sortzaile hitza nahi ere ez naiz oso aldekoa, baina, bueno, kulturaren munduko sortzaile hauekin futbola hitz egiteko. Orain dela gutxi irakurri nun topiko bat, eta esaten du, segura asko lehen erantzuna izango nuen, baina garrantzirik gabeko gauzen artean garrantzitsuena dela futbola, ez? Hau da, bueno, ez daukagu ezer jokoan, baina asko daukagu jokoan, eta segura asko, bueno, beti esaten da, ez? Zure taldeak irabazi edo galdu, astelenean berdin-berdin joan behar duzu lanera, baina zurea ez dan, berez zurea ez dan, baina zure egiten duzun poz hori, futbolean beste arlo batzuta baina handiagoa da. Unik lehenengo galdetuko dizuet, zuen harremana futbolarekin zein izan da. Gehien bat zale moduan, bueno, baita ere ibili bazate futbolean, edo, ez da, koldo hasita adibidez, ba... Bai, bueno, niretzat, nik asko lotzen dut futbola urtzaroarekin. Naiz eta futbola gustatu edo futbola jarraitzen dudan, futbola jarraitu baino gehiago nik jarraitzen dut Erreala, baina... Ba, nik lotzen dut futbola haurtzaroarekin eta aitarekin. Eta horretaz jabetu naiz duela gutxi. Ez, nik aitarekin izandako harreman horretan, aita beti lanean zegoen, eta etzaukan aisialdirako eziketarik, eta aitari gustatzen zitzaion gauza bakarra zen lana eta Erreala. Tardoan niak horretzen ezena da, txiki-txikitatik, atotxara jun, aita esartzen zen kafez gau kesi, ba, lehendabiziko ahorren gainean, nire eta egoten zen, eta ni arekin juten itzan atotxara, baina ni bera juten itzan, ba, zutik egotea. Han lagunekin eta topo egiten nuen, eta kao, eta nire konexioa zentzu horretan aitarekin beti izan da, gerora arekin nizketan eta amarekin nizketan, nire gurasok eskondu zirenean, bueno, ezkonbidaia andaluzira egin zuten, eta kaso hori da ez Errealak Malagaren kontra jokatzen zuen orduan. Esnaola portero, amak esaten zidan, ez, ara juntzirela, esnaolari esaten ziotela, ez, ba, futbol zer guztia, tortillero, ba, egun batzuk lehenago esan zuelako Malagari irabaztea, tortilla bat egitea, baino errazagoa zela, ez. Gero oroitzen dut ere, behin, alako oporraldi horietako batean, juginera Las Palmas de Gran Canaria, ez, Playa del Inglés, Anaia eta Bio, ez dakitze, eta kasualidez, Erreala jolastu zuen Las Palmasen kontra. Eta aitak ere, eraman gintuen, ba, partidua ikustera. Eta, bueno, ja, nagusiagoa ginenean, ba, jabetu ginen, aita etxetik mugitzeko modu bakarra Erreala zela. Eta nik uste behak egin zuen azkeneko bidaia izan zela Errealak Dinamo de Moskuren kontra jokatu zuenean, ba, konbentzitu genuen Moskura juteko, eta pasak genituen lau egun, aitarekin Moskun Errealaren aitzaki horretan, ez? Horban, batetik badaukat oso, bueno, ba, gauzkertukoa edo sentimentala aitarekin, eta gero bestetik, nire urtzaroan nik ziurrenik norabaiteko postasun orokor bat edo gizartean postasun general bat somatu nuen lehendabiziko aldia edo Errealarekin izan zen. Ez? Edo atotxan irabazten zenean, edo batez ere, eta oso ondako horatzen naiz, Errealak liga irabazizunean. Nik ordura arte nuen inoiz ikusi hainbeste jende, hain zorion txu, ez? Gainera, akordatzen ez perfectamente, aitain urduri zegoen, etxean eriginela irratien zuten, eta juntzen, ja, hori, ba, madarikazioak etxituta, juntzen ohera, botazen siesta botatzea, nik eta nintzen sukaldean entzuten, eta Zamorako lasartu zunean, nik nintzen korrik aitaren gelara, eta eritzen nintzenean, irekin nun atea, eta itazegoen horrela. Ez da, gol, gol, gol. Oso pelikuleroa da, baina oso... Eta
handik bi hiru egunetara gertatu zena izan zen erokeri bat. Osea, nire korretzen hori kalera jetxi, alderdi derrea, zen ez dakite, hor ainarben LSD-a bota izan balute bezala, eta denak egon alako zoriontasun estatu batean, ez? Eta orduan, nik beti lotzen dut horrekin, gerora etorri da, ba, etorri den guztia, erreala, jarraitu, teknika, futbolaren aldaketa, baina ikuspegi nostalgiko hori, aurtzaroarekin lotzen dezuna da, igual sekula aldatzen ez dena, ez? Eta bueno, eta zentzu horretan oso, oso sentsazio baikorra eta gertuko da. Piskate, ez, jodotke aipatuen ildotik, baina nire historia ekarretan, nik gero lotzen dut ezain beste aitzarekin, bai batetik handi gugal nire anaiekin, baina batez ere nire lagunekin, ez? Eta azkenean futbola da alako konstante bat mantenduana, ez nire handizkinen minenarekin, eta azkenean hori urteetan zehar jarraitu dugu futbolara juten. Azkenean, hasieran juten ginen taldea handiago bat, geroz eta talde bizitzan bezala handizkideak geroz eta gutxiago dira edo balkoitza bere bidea jarraitzen du, baina handizkide eta biok jarraitu dugu, ez, futbolera elkarrekin juten, eta hor dago alako konstante bat da, ez, alako zita bat mantentzen duguna denboran zehar eta hori horrek lotzen gaitu beste gauza, milaka gauzaren artean. Eta adidez, oroitzapenen aritik nerea justo, kao, nire fularekin fularen inguruan joan oroitzapenak hasten dira ez garaipen batekin, hasten dira porrot batekin eta lotzen dut agian nahita ezin baten sentipenera Realaren historia asko, bueno, eman den sentipen batea, bide batez. Eta da hori, Realak irabazizun errege kopa ez dut hain ondo gogoratzen, galduzun errege kopa oso ondo gogoratzen dut. Zer izan zen lehenengo, nire injustiziarekin izan dudan lehenengo harremana izan zen Alex Sankoren golura. Orduan, horrek markatu nau, barkatu bai, Realarekin daukadan, ez, harremana eta bueno, eta ikusi nun hori jun nintzen gaina harrera egin zitzaien bai alderdiaren naiz eta bazi eta hor negon ni ustez nere amarekin zala eta halako frustrazio sentipen kolektiboa geneukan guztio zen ba genekin bakero rekart eta begiristainek partido ura jokatu zutenen bazekitela Barcelonara jungo ziela hurrengo urtean halako zea bazegon, ez, eta horiek izan zian nire lehenengo bari, bizipena la fuertea futbolarekin lotuta. Eta ordutik aurrera ba, egon dira halako goitiberak, ez? Eta ala da kapaza gauzarik onena egiteko eta hori, ba Leganesen edo ez nola izan zen azkeneko partida bat hola bigarren maio, Huesca edo. Ez, egon zen egorrege kopa bat izan genuna galdu ezakezuen partida hau. Lleida, hori da. Lehekin azten zela baneki baina. Eta urtetan zehar badaukat, hori, azkeneko urtetan badaukat alako desatxekin bendu bat, ez hain biziki bizitzen, eta hori izan da pixka bat nire bilbildea gaur egun nago nire puntu bajuenean, esan. Eta oso ondo dago egon nagoen bidatzea justu komentu honetan. Alako, ez? Odei beltz bat jarriko eta hemen, segit, Euskalo. Bueno, orain Atletikera pasatuko gara uste dut, eta... Barkatu. Zer kontatzen digun Garik? Ez, hau ere. Bueno, Garik Gipuzkoarra da, Legazpiarra, baina Legazpin ardi beltza izan zinen, ez? Bueno, bai, holako ez dut zer. Bueno, Legazpin ere gu bagenduken Latxartegi futbol zelaia, ez Anoeta edo San Mameseko itxurarekin, baizik eta lokatza beteta zegoen zelai bat zan, eta ara urbiltze ginen 15 egunero partidak ikustera, ilintxa da Legazpiko taldearen izena, eta guretzat nola bait, ilintxa ba, momentu, behintzat igande horietan, ez, dana zan, gure mundua zan, arratzalde pasa, ba, edo ilintxa ikusi, edo lasaieko zinemara joan pelikulak ikustea, ez, bakeruak eta holan. Eta hor gogoratzen naiz, gehien bat, hola, irudi holan oso harrigarriak, gogoratzen naiz nola Aloñamendi, justo Oñatiko taldearekin zegoen garaia haietan gazte bat, eta gu genduken gaztearekin nolabaiteko ikamika, baina oso gorrak,
Eta tipo hori juntzan, gazte hori juntzan gero jolastera errealera. Eta hori zan idigoraz, gaztea zanen, aloina benin jolaste zunen, zekun olako bigota handi bat, eta ditzen genio el bikingo, ez? Eta bueno, ba, bikingo hijoputa, olakoak, ez? Normala dan, ez? Ez, ja, gure giro horretan sartu da gine. Eta hortik, claro, nolabait aitekin lotuta baitare, koldo bezala, ba, aite Zaldibartarra eta Bilbon pasatzen zitun, bueno, ba, aste egunetan da, Bilbon izaten zen, da noizbenka Bilbora eroten gindun, eta nahi hain bereziki, ba, bueno, sama mesera, ze, bueno, kirola beti guztoko izan detez, eta, claro, ba, batean, Iribar, ez, kalean berarekin toko egitea hori zen, nolabait, ez dakit, jainkoa ikustea bezala. Ez eta bera lagutzen nintzen astelenean ikastolara esatea guztiei, jo, Iribar ikusi dut, eta karo, hauek Iribar, Zarra, Iriondo, Rojo, Dani, Uriarte, Fidel Uriarte, Gizasola, jo, hainbat jokalari, ez? Eta karo, Legazpin, hori Uriarte zinezan, ez? Zertan naizea. Eta bat natura baita ere zurekin, ze nolabait, ja azkenen urte hauetan desintoxikazio prozesu oso latza egin dut, eta bentsat lortu dut, programa hori esker, ez futbola baztertzea, gaur egun gizon garbi bat naiz, eta oso ondo sentitzen ez, zuen arte. Zuek urduri jartzen zeater garen partidoetan? Ez? Ni leheno bai, leheno gainean nire esten erregulaziorako oso ondo zetorren realaren zen oso estreinitua naiz, orduan realaren garaitan. Nire esteak bere hortan zartzen. Gaur egun ja ez, gaur egun oso gutxitan jartzen naiz urduri. Kabreatu, noizean bai, ja. Baina ez urduri bereziki naiz zainu, aizainan urduri naiz jartzen. Nik ikusten bat bai, baina bada hori ez, harreman hori ikusten dezunean, ba, hor zaude eta sartua zaude, baina askotan, ba, bueno, ba, edo ez dut ikusten, edo ez diot kasurik egiten, edo beste zerbaitetan nago, eta orduan jakin nahi dut zer egin duen, baina ez da garai bateko urduritasuna. Bueno, futbola eta kultura, ez? Topiko, behar da lehen topikoak esaten zuen, bi mundu aparte zirela, eta lehen topiko bat bihurtzen ari da kontrako, ez da? Ba, bueno, ez da gola zertan futbola alde batera utzi, ba, kulturaren munduan ibiltzeko, edo uztartu daitezkela bi gauzak. Zuen nola bizi izan dezue hori, kulturaren munduan ikusi dezue futbolaren kontrako joerarik, edo nola, ze sentitzen dezue kulturaren munduan, ez? Futbolarekiko, edo inbidia zaio, ba, daukan indar mediatikoaren gatik, Nik badaukat irudipena kulturaren mundutik nolabait sorbalda gainetik begiratzen zaiola, ez askotan edo begiratu izan zaiola ba, futbolari. Eta bueno, nik ere, bueno, ez dut esango futbolaren mundu ezagutzen duanik, ez da kulturaren mundua ere, baina kulturaren mundu ez iruditzen bestelako, ezakien, nahiko mundu miserablea iruditzen zait ere, eta inbidiaz betetakoa, eta ez da ezeren adibide ere, ez? Orduan, ez dakit, nik uste egon dela joera hori, nolabait futbola ez zaizula gustatzen esaten baduzu, ba, intelektual maila gorenago batean zaudela edo badirudielako, ba, niretzako oso bitxi izan da, gonbidatu nindutenean, ba, kornerrera, ez? Eta darbenta hasi zenean esku horretan eta nire ba, aurpegia eta saltzen, nire lagunak, Errealeko sozio sutsuak direnak, taktikaz eta teknikaz kontrolatzen dutenak, hogeita lau jokalarien izenak, sansekoenak, dakizkitenak, bueno, hotxe egiten hasi ziren, pistona botatzen, ez? Ba, zeiten dezuzu hor. Ez, ba, nola da posible, ez? Como zu hor egotea, zen nizaten naiz, haiekin biltzen denean, ba, beti hori, ez? Ba, txintxatzen ibiltzen naizen, ez dakize, ba, nien ez benetako zale bat haientzat. Osa, nien naiz, bueno, ba, kanpotik datorren, pixka bat, bla, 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 ez? Como txakurtxo txiki hau hor dabilena. Eta ala behar du. Osea, nahi ere irutze zait, ez, ba, osondo dagoela, ba, futbolaren mundutik, ja, kaso, ba, bueno, ba, kulturaren, bueno, ez dakit, hori, sorbalda gainetik begiratze hori, ba, kritikatzea, eta ez dakit, nik uste hori ari dela, nolabait, lausotzen, edo, bueno, ez, muga horiek gero eta arrakala gehiago ikustela.
Ni... Zara, kulturaren munduko jendea ez dauka komplejorik esateko futbolare gustatzen zaiola. Hornik anpiska bai. Neri ez, nik kulturaren munduarekin ez daukat apenas harremanik. Ja, neri lan abestea da, nik ez da izentzu diren. Ez daukaten ekin zer ikusirik. Beste batzu dira. Nei, kertatu zait, ez agian nola gaizki begiratzea, ala futbola guztatzea, ez du, bestak, ai, que curioso. O sea, arridura. Grazie bezala egiten dio jendeari, nahi futbola gustatzea, doni futbolzalea izatea. Ah, betu behi, zuzea futbolzalea, jajaja. Baina ez da, inbeste, igual, beste garai batean alako... Horri badauka ez, puntu eliti... Ere badago horren atzean zorbadaren gainetik begiratu bat, ez? Baina ez da, inbeste, mespretsu zeindako zerbait, baizik eta alako grazie egiten dio, hola. Bitxikeri bai. Ni ez nator bat. Ez, eske futbola iruditzen zait mundu penagarri bat, esan da, ez? Eta gainera jartzen da nolabait kultura, zer da kultura, ez? Eta kultura barnean dago kirola, musika, zinema, literatura, hainbat gauza daude. Txukaldaritza, ez? Dana dago, orduan dana da kultura. Ez, claro, baizango da, zergatik ez. Baina hor kriston desoreka dago. Ez, eta horrekin ikusten dena da gaur egun futbolak duen indarra ikaragarri dela. Eta zentratuko naiz adibidetan, Euskal Herriko hainbat herritan kultura arloan duten aurrekontuak gehienak dijoaz futbolera eta kirolera. Eta beste kulturak, ez, baztertu egiten dira. Beraz, alde horretatik ere ezin ditut ikusi futbolariak eta futboleko, ez, harreman horiek ez ditut bat ere maite. Ez dut ulertzen adibidez gogoratzen ez, oraindela ja urte batzuk, Bitxo Arrakizarekin harreman ez duen nun, Bilbon jokatzen zuenen, da juten nintzen berak sarrerak eman da, gonbidapenak eman da, San Mamesera bere partiduak ikustera. Han somatzen nun giroa, ez dut gustoko, baina bat ere ez, egia da baita ere, ez dut bat ere gustoko, gaur egun joten bali manaiz BBK Live festivalera eta olako festivaletara. Ez? Beraz, esango nuke ez, bakarrik ez dudala futbola gorrotatzen, baizik eta hainbat gauz gorrotatzen ditudala. Baina futbola barne. Futbola barne. Osea, ia boikot bat planteatzen duzu, ez? Igual ez da lekurik egokien hau esateko. Desintoxikazioa funtzionatu, eh? Baita, gero bestetik dago, bueno, claro, Koldok aipatu du, ba, hori ez, kulturak bizkar gainetik begiratzen diola, izan diola futbolari, baina gero egia da, benetako indarra, osea, benetako indarra nortu eta futbola sekulakoa daukala eta kultura berriz dagoela, osea, arrokeria hori berez alderatzi izan beharko lukela, ez, neurri batean edo... Bai, azkenean kulturak hori pixkat garik esan duna, ez, apurra jasotzen ditu, besteen, zera, mamiaren alboan, ez, azkenean nahi zera, bai, aurrekontuetan edo ekimenetan, eta bai, azkenean, bueno, ba, baztertutako zerbait da, edo kolan asko ze atzago zerbait. Eta gero askotan gertatzen da, nik entzun izan diot jendeari, pues, ba, eske, horiek irabazten duten beste diru, nila ez diot kasurik egiten, ez? Lehenengo mailari ja, nolabait, futbolzaleak dira, baina esaten duten, nila ez diot Barsari, Real Madrid eta barri kasurik egiten, baina hori igual zaila da praktikaren. Futbolzaleak zaila du futbolaren alderdi horretatik ez egiten, ez? Edo, izan daiteke futbolzalea beste... Baina ez bakarrik, akaso futbolzaleak eta futbolzaleak ez direnak. Esan nahi dut, atzo, ez? Barça eta Madrid kopako final, bueno, partidu horretan. Jo, gustokoa baldin badezu espektakuloa, hor espektakuloa ikusteko gaitasuna bada. Ez? Partidu horietan. Espektakulo aldetik hain ez, eh? Osa, ikusi dezakezu estetikoki eta, bueno, joko aldetik, ba, beste partidu batzuetan ikusiko ez dituzun bueno, gauza asko, ez? Nik alde horretatik, estimatzen ditut adibidez, da Champions eta olakoak, ez, ematen dit aukera bat, bueno, nolabait espresio gorenean ikusteko, ez, futbol. Osea, futbol sale sibarita bat. Hori badago, eh? Ke kabrón. Figura hori badago.
Ez, nik askotan entzun dut jendeari, bai, ni futbola ikusten dut, baina, bueno, futbola ikustea gustatzen zait. Igual, ez naiz ni, ez dakit, Real Zale edo Atletik Zale, nik futbola ikustea gustatzen zait. Orduan, ikusten ditut Championseko partidu honenak, eta hori ikusten dut, nik bada hori ere, ez? Neri justo kontrakoa gertatzen. Osa, neri, neri interesatzen zait, Realak edo maite ditudan talde horiek egiten dutena. Baina nik, adibidez, nire deskonexio hori edo desintoxikazio hori asko etorri da gaur egun futbolak duen polarizazio horretan, ez? Champions League, Madrid, Barcelona, Donostitik joan eta aur bat Bartzelonako kamiseta batekin edo Madrideko kamiseta batekin ikusteak, ez? Ni horretan fundamentalista gutxa naiz. Bale, eta sentitzen dut norabaiteko amorru kontu bat, badakit ezin dezula ezer egin. Baina niretzako futbol talde batek zerbait polita hori badu da komunitatea sortzen duela, ez? Eta tontakeri bada baina nik ez, ba hori, ia lau urteko seme bat dut eta nire bikotearen familia Bilbokoa da. Orduan hor gabiltza borroka horretan. Ni pertsona normala eta zentzuduna naiz, baina haiek ez. Hori, bueno, hori guztiok badakigu. Bueno, eta gauz, onerako eta txarrerako, orduan, bueno, ba, borrokari bizi dugu, eta nik batetik, ba, borrokatzen den nire alde, eta bestetik esatik, jode, ba, polita litzateke ere ez, seme bat izatea beste taldekoa, ez, eta horrek ere sortuko dituen, ba, gauz guzti hori, harreman haiekin, beraitona monekin, ez dakitzen, niri polita egiten zait. Niri atzoko partida, eske, berdin zait, gero irratien zuten dezu, eta lau ordu pasatzen dute, Messik ez dakitzen keinu egin duela, niretzak, horrek ez du xarmarik. Ulertzen dut, kirola maite duenentzat, bai, nik kirol gisa, nik anoetara juteari utzi nion, hain zuzen ere pixkat horregatik. Nire sentsazioa zen, 80 minututetik 40 ez zegoela jokorik. Ez horren pasatzen nuen lagunekin izketan, pipa jaten, gora hilo, zigarro bat erre, zaitze, segurata dator, bum. Baina kirola, taktikak, bueno, interesa izateari utzi zion nire kasuan, nik, hori lagunek jarretzen dute eta aipatu duzu denok neurri batean hortzaroa, ez? Oso lotuta dago futbola hortzaroarekin. Eta badirudi gerorena dago hala, gaur egun askotan gurasoen eta semealaben artean, behar bada gehiago aiten eta semeen artean, baina bueno, gaur egun ja hori aida zabaltzen futbolean dago, ez? Hor badago alako transmisio bat, ez dana eten, ez? Oso lotuta dago hartzaroarekin, ez? Hala ikusten duzu ezok ere? Bueno, nire kasuan, nire aurrak ez du ikusi kamistarik etxean, ez daukago posterrik, ez da, bueno, baloien bat eta badago, baina gizartea bera da. Osa, bai. Guten da ikastolara, derrepente jende ikusten du kamistarekin kalean, azten, esaten dut, nik guk etxean hori liburuak, diskoak, gitarra dut, eta ez dio kasukutarik egiten, marrazten ere ez du egiten, eta hori, ba, kotxe batzuka, kotxak bai, eta futbola. Obsesio moduko bat du, ez da egiten nundik datorrena. Bona, ito nahi mona bilbotarretik. Bona, eta gizarte ere. Ez, baina hori, bitxi esan zen, ze garri zioten, osea, oparitu, jaio zenean nik banekin zer zen, eta, bueno, oparitu nion, kamista, ba, hori, txuri urdin bat. Ba, handi gutxira, etorri zidan, Atletikeko ekipaje osoarekin. Gai, hombre! Bai, bai, bueno, aitzakia zen hori, kutsa ban jartzen zuen, nire semeak ez duera mango banku baten izena, paparrea, plaka. Osa, askotan ere, nazka pixka tematen guzti honek. Baina, bestetik ere, famili giroa, ez da egitez, ba, bueno, gasaltza pixka izateko ere balio. Baina, bueno, gure familian ez da espresuki alakorik bideratu, suposatzen dut, ja, forofoak diren familietan izan behar duela, askotan esaten da, bere topiko bada, Realaren eta Atletiken arteko lehia hori batzutan, esan daitekena, bueno, eramangarria eta inkluso goxoa edo esan dezakena bere alde xamurra edo polita. Baina beste batzutan, gehiegik erira izten da. Hori esote duten bultzatzen komunikabide batzuk, ba, nahi eta, ba, bueno, bakoitzak bere publikoari jaten emateko, eta bar, zer iritzi dukazio horretaz, ez? Realaren, batez ere, Realaren derbiak danak dira, baina hemen benetako derbiak deno dakigu zintzu diren, ez? Realaren eta Atletiken arteko etxaitasun hori gehiegizkoa da, izan daiteke batzutan egokia, nola ikusten duzu, eh? Nik uste gauzak asko aldatzen da, Koldoko komentatu du gaur egun, ez? Txikia ez dula urteko.
nitxikien nintzenen Lehazpin, gurasoak batzuk alde batetik Gipuzkoarrak, Lehazpiarrak eta bestaldetik Zaldibartarrak. Eta normaltasun osoz bizi izan de txikitatik nire atletiken zaletasun hori. Etxean batzuk errealekoak ziren, beste batzuk atletizaleak, baina ez da inoiz. Eta nik uste ze garaiaietan futbolaren indarra edo futbolaren gizartearekiko harremana beste bat zen, oso ezberdina. Gaur egun futbolak hartu duen indarra eta hartu duen presentzia ikaragarria danez, nik uste horrek ere bultzatu gaitula guztiek gizarteari, ez, nolaiteko parte izateko. Ez, eta parte hartu horretan, nahi ez, tirabira sortzen dira, ez, eta ikusten dugu kolduren kasuan baita ere, ez, nola dabil bere posizioa bere txuri urdin elastik hori, nola bait, ez, pika baten bidez, etxean jartzen, ez. Baina, bueno, hori, esan du eramangarria dela, bere alde onare bat duela, bueno, azkenean da, gatazka bat, familiaren barrua, baina gatazka bat, bueno, bere eramangarria esan dezan, baina batzutan, gertatzen dira, gatazka gogorragoak, eta... Bai, nik uste, eta Realaren arte, Atletiken arteko harremana gaina bere momentu desberdinak izan ditu, ez? Eguk izun hor oso momentu txarra Joseba Etxeberriaren zehade horrekin, ero izan zen, ez? Eta beste momentu batzutan harreman hori ez da olakoa izan. Eta igual ikusi behar dugu, bai, beste leku batzutan, beste derbi batzu nolakoa diren, bai, eta zer, ez? Bai, zer nolako liskarrak eta noraino heldu daiteken, ez? Hori, ba borroka hori edo bueno, talka hori. Ezagut, ni egia esan nire etxean nahiko monokromoa da zentzu horretan. Eta faltan botatzen da, eta eukitzen norbait familian pixka tola... Kainerua, bai, faltan botatzen zen, azkenean, bai, gatza eta piperra behar dugu, eta holako gauzek ematen dute. Baina, bueno, dena normaltasun bat, norre batean barruan, ez? Ni adiez horren oso aldeko naiz. Bai. Osa, badakita eta nik laguna ditut, antiatletik zutsua direnak eta roio guzti hau, baina nire irutzi zait, azken finean hori ere sortzen dela maitasunetik. Ez, gorrot hori ere maitasunetik sortzen dela. Neri Leganesen aurka galtzen dugunean, ba, galdu ditugu hiru puntu, baina galdu dugu Leganesen aurka. Baina Atletikekin galdu irabazten baduzu beste zerbait da. Naiz eta hori gero gorroto bihurtu, ez? Baina hori nunbaitetik dator. Niak horatzen egu aurra ginenean, Realak, Liga gauza guzti hauek, ni adiez Iribar zalean izan. Eta nire txan hori oso nire eta, bueno, Arkona darekin bazuen harreman eta segitzen, baina semea terasitzaion Iribar zalea. Eta hori izan zen ikastolan, bapatean, oparitu zigutelako iztegi bat, Iribarrek eginikoa edo ark ordeindutakoa izan zena, eta esan ziguten, ez? Como, kirol iztegi hau emango dizugu eta hau Iribarrek egin zuen. Eta nik uste orduan, ikastolako uneko 50 egin dela Iribar zalea. Eta inori zitzaion inporta, esan edet. Nik uste horrein dikan, posiblia dela eta bizilitekela dakit, nola baiteko hartu eman hori, baina modu, ez dakit, sanoa edo, ez dakit zelan, eh? Tasun batean. Ba, eta behero badakit, ba, beste mundu, bueno, beste alde bat, ba, interes ekonomikoak egon daitezke, beste lako ez dakit, Etxeberria badola, ez doala, ez dakit, gauza asko ez garrantzitsua gertatzen zaizkigu, eta ez gara moskeatzen, eta derrepente, ba, horrelako gauzekin, badirudi hori, ez. Baina, adibidez, egon da, bueno, ba, Diego Martinezen kasua, ez da, bueno, horrele egon da, beste honetan, alako saltza pixka bat, ez dakit jarritu dezuen, edo, baina, bueno, besterik gabe, ez? Bai, baina, adibidez, Joseba, igual nahi harreman adatu delako, baina Joseba Etxeberriaren garaiarekin konparatuta, askoz ze gutxi, ba, askoz ze suabeagoa da, nire ustez, baina, agian erratuta da. Irrikitaun, bueno, bakizu zer den Irrikitaun, ez da? Euskal Telebistako saio bat, berez 2012an edo gintzana, baina, hori dala gutxi arte errepikatzen jardun dutena. Eta horre agertzen da nesketz batean, bi realzalek komentatzen dute, jo, Championserako salkatu geha, edo sufrimentua, seguru gero ligan oso gaizki biliko gehala eta bigarren mailara jatxiko geha, bueno, nik reala iautzingo, porque Championsera salkatu geha, desastre. Atletiko berriz daude jatxera postuetan, eta bueno, urrengo irabazi eta seguru laizter gaudela Europako postuetan, eta bat. Topiko hori real zalearen eskortasun endemiko hori eta atletik zalearen handitasun eta rokeria hori eta betiko positibutasun hori
realak dira edo exageratu egin dira edo badute oinarri real bat, nola ikusten dituzu? Nik uste, a ber, bintzat, nire inguruan ikusi etena, txikitatik, hor badago muga bat, nahita nahi ez. Gipuzkoarrak, nik etxen ikusi dana bintzat, hildo horretatik dihoaz ez. Hala bai, Gipuzkoak askoz seguro lagoak, eta Bizkaitarrak askoz... Ez bakarri futbolean esaten zu, ez? Ba, orokorrean, orokorrean, eta futbolean nabarmena da. Idiosinkrasia kontra. Ba, hori da. Bilbotarrak handik die, ez? Eta Bizkaitarrak ere bai. Gipuzkoarrak dira, bueno, edo gara. Ba, susak, Gipuzkoan, en fin. Hori da. Nik uste bai ez, nik uste horrek zer ikusia dula. Zureko hola ikusten dezue, onartzen dezue... Ba, baina pixkate, garrik esan duna, nik enpresa munduan ere ikusten duan zerbait da. Azkenean, ez dakit izaera, ez dakera kontua dan, edo, eta azkenean topikoa beti daukate. Bai, bai, gehienetan, bai. Eta modun batean edo bestean, eta kasu honetan badago hori. Egia da ere batzutan, agian, komunikazio ditatuta, egia da, lau, edo, bi hiru partida irabazi Realak, eta ere ematen duela guazela, eta gero, gero ditzen da, Leganez, edo, whatever, eta berri hori jatzen gaitu gure lekua, gure guertatzen gara gure eskotasuna, baina diskurtso hori, jo, Championsak saltatu behar, buf, kemarro. Zer da torren, ez. Kemarro, ba, hori ere horra, eta... Eta gala, eta nik nago pixkat, futboletik kanpo ere ala dela ez. Eta nik hori, bueno, lehen aipatu bezala eta gine zarpegatzen, familian ikusten dut. Bilbotaren ahots volumena beti da puntu bat gorago. Baina, jada volumenea zer genetikoa, fisiologikoa dela esango nuke. Eta ez dago gaizki, da... Eta bestetik, nik asko maite dut gure izakera Gipuzkoar... hau, ez? Nik lehen aipatuta, nik ikusten nuen, nera ita, jutentza, futbolera, ez dakiz eta, oza, nik ikusi zaman nuen nera ita, olako txapera hundi batekin, bomboarekin, eta nolaiteko lotxa moduko bat ere sentituko nuken, ez? Eta neri Gipuzkoaren duintasun eta, bueno, xalotasun hori, nik uste momentu batzutan eskertzekoa da, eta hori adibidez, bueno, Athletic zalek biziko dute, ba, bigarren mailara jesten direnean, ikusiko dugu, ez? Nolako reakzioa eta nola bizi duten, ez? Ba, beren, oza, erorikoa askoz ez handiago izango da, ba, gure kasuan izan zena baina. Eta bia beharrezkoa dira, zena sistema dago Euskal Herria, ez? Bueno, biak eta beste datu, beharrezkoa dira, izakera horiek beharrezkoa dira, zena manitasun bat egiteko eta gozako horrekatzeko, ez? Pentsai, no? Euskal Herritar guztiak izan moa dira bilbotara bezala, dori guztara bezala. Bueno, eta hori hirietan ikusten da, ez? Baina nire oso bilbozalea naiz. Osa, niretzat Bilbo, bueno, hartzaren zen, baina gerotak gehiago gustatzen zaidan hiri bat da, erutzen zait guretzat oso beharrezkoa den hiri bat dela, ez? Beren ezaugarri guzti horiekin. Bueno, ba, horiek ere futbolera, bueno, ba, pasatzen dira. Bai, hori lehen aipatu dugu horren barruan hori dago, ez? Madrilek eta Barça daukaten zera hori, edo Sevillak eta Betisek hemen ere, tristeago izango zan liga, bueno, tristeago izango da bigarren mailara jaisten den arretetik, ez gara netzak. Koloren zerakin jarraituz. Ba, bero igual bujatxiko, beha. Hoi eso gizuzkorra izan. En fin, esan behar nun. Bueno, neta zitzen dugu pixka bat, baina ezin da talde aldatu, ez badaur beste topiko bat esaten duena, bueno, pues, bikotekide aldatuko duzu. Zure gurasoei uko egingo diezu, lanbide aldatuko duzu, hiri batetik bestera joango zera, naziotasun aldatuko duzu, zaletasun guztiak aldatuko dituzu, baina txikitako eskudua ez dezu aldatuko, ez? Hortan ados adete? Erabat. Erabat, ados. Baina bai egia da, intzundu, bueno, zuei irura intzunda, nahiz eta eskudu hori horri izan, atxikimendu hori aldatu egiten dala, ez? Eren aipatu dugun urduritasun gehiagizkorretatik nola baita jatxi zeatela, ez? Ezo aipatu duzu nola da, desintoksikatu edo, ez? Horire posible da, ez?
Aldatzea ez, baina desintoxikatzea pixka bat bai. Bai, igual guere ari gera, esaten ez, ba, futbol aldatu dela eta azkenean guere asko aldatu gera. Ez, niak horratzen ez, ba, ben, ba, Peña Mujikarekin Las Gaunasea junginieneko batean, autobusean, ez dakitzen nik orain enuke errepikatuko hori, eta... Zegura izan zen, bueno, desmadre bat. Baina, bueno, gu gara igual ere aldatu garenak, eta argi dago futbol ere aldatu dela, ez? Bai, nik bat ere badago hor harreman bat, ez? Ze bat batean kotxean da baldimazoa zigandetan, eta bat batean jartzen baldimazoa Euskadi Irratia badago hor Aritz Gaiastegi, ez? Atletiken partiduak eta botatzitunak. Jo, eta bat batean Aritzekin gertatzen zaidana da Irratiaren magia dala eta, ez? Eta bere berotasun hori dala eta, jo, bat batean ikusten dut, nire programa, desintoxikazio programa horretik kanpo nagoela, berriro. Ez? Zate, jo, berriro sartzen naiz hor, ez? Eta, zate, jia, holan, jo, jartzen naiz kotxean hor, ez? Bero, bero. Bai, horretan ere. Berari esker, ez? Da, hor lotura bat badagoela, ez? Nahi eta nahi ez. Bai, da, ipatu zu Gaiastegi, eta ia da, Euskadi Irratiko esatarien artean ere, lehen aipatu dugun topik hori betetzen dala neurri batean, ez? Realekoa beti izan dira, zan ezagun, berritxuagoak, ez, eta Gaiastegi forofoagoa. Egiputxe da. Ba, egiputxe da, baina, bueno, oso mugakoa baita ere. Bueno, beste topiko bat jorratuko dugu. Futbola bizitzaren isla da, bizitzaren reflejo bat da. Bueno, bizitzan daude golak, jokoz kanpoak, kornerrak, noski, ben adibidez. Ateko sakeak, atezain txarrak, atezain onak, erdilariak, denetik dago. Eta, orduan, bueno, futbola izan daiteke, bizitzaren isla, metafora. Zuek, zuen arloan futbola sartu beharko bazenute, ez dut uste inoiz sartu dezuenik, ez dut ezagutzen, bueno, zuk igual blogean bai, baina ipuinetan, batean ez daukan nigo bat, baina, bueno, eta pelikuletan ere, Koldoren pelikuletan ez dut uste inoiz futbolarik agertu danik, Ariren kantuetan ere naiz gogoratzen futbolarik agertzen danik. Futbolari bat edo futbol historiaren bat sartu beharko zenute zuen sorkuntza lanetan, zein gustatu gutzei zuke edo zein urten zaizue. Interesgarria, iradokizun ondikoa. Asko daude, esan, futbolak zerbait ona balin badauka da historia sortzeko arrobi amaitezina dela, ez. Historia epikoak, emozioz beterikoak, eta bueno, aipatu litezke pila bat nik. Lehen kontatu garen arira, akoratzen ez, Moskura junginenean Dinamoren ba, partidura ikustea, eta bueno, nik gehi bat nik junitzen Mosku ezagutzera, ez, aitzaki garekin. Nire amak urteetan errusiera eta ikasi ikasten jardun zen, eta ikasi zuen hemen Josemarirekin, Josemari zen, ba, bueno, gerrako aurreta gaietako bat, errusian hazi eta bizi izan zena, eta gero, bazken urteetan, ona etorri zena. Ba, nark bazuna nahi bat, ba, Moskun bizi zena, eta junginen ura bizitatzea. Eta gizona zen gizon xar-xar bat, ez? Josemaren anaia, ez nahi zakortzen ez da nola izena zuen, eta gu, bueno, haren txea junginanean bizitatzea, nik ikusi nuen, hemen besoan bat zuela, futbolari bat tatuatuta, eta galdetu nion. Eta tipuak esan zean, bueno, beak jokatu zuela, ez dakitzei garaetan, Moskuko torpedon, torpedo Mosku taldean, ez? Eta beti da nik izan dut, ez, pixkat biografi hura buruan, ba, hemen, ba, Euskal Herrian jaio, gerra garaian arajun, Torpedo de Moskun jolastu duen, ba hori ez, ba, langile baten historia guzti hori ez dakitzen, bueno, ba, pertsone anonimo bat dena, baina ziurrenik, ba, emango lukena historia bat kontatzeko, ez, izena handi bat izan gabe, baina emango lukena. Ana? Edo ez dezu ikusten... Ba, ez, pixkat hori, ja, azkenean futbola, bat ez ere, gehiago igual, leheno, ere bai, baina beste nola baita. Historiaz jorratu bitetelako esparru bat da. Ni gustatuko ditzake, hola, modu zoroan, eh? Baina norbaitek egitea atotxako ikurriña den pelikula rokanboleskoa. Zeren, historia nahiko rokanboleskoa da berez, eta, ba, eta horren historio rokanboleskoa
eta aldeibarean pixkate pikoa izan daitekena eta soziala ere bai, badago. Eta gero, ni badaukat alako zea bat, ez, jende bilipendiatuekin, nire bihotzia badauka leku bat, jende eta ez dakit, garaibako itzan bat izan du da, baina izango dira ez, bere zaletuek gorrotu izan duten jokalariak, eta azkeneko kasurik agienan Gorka Elustondo bat. Ola, jokalari horien historiak interesatzen zaizkit, nola bizi duten, hori, zure zaletuek bizkarreman zituteneko momentu ora, ez? Eta historio horiek interesatzen zaizkit, jende horren historia. Eta talde desberdinetan, futbolari desberdina daude, bizi hori bizi izan dutenak, eta garai desberdinetan ere bai eman direnak, ez? Gorka Elustondo ez da bakarra izan, beste asko egon dira. Eta, bai, historioak aipatuko dituzte. Bai, galtzaileak ere asko daude. Bai, galtzaile, bai, eta ez da galtzaile beste, baizik eta gaina hori, ez? Zure jende izan bartunak, bere nola bai, bizkarra eman dizun, eta nola gorroto zaitu, nola... Bai. Ni beste kultura batzuekin alderatuta ikusten dutena da musika arloan, gure kulturan ez dagoela oinarrituta olako histori personalak edo kontatzea. Edo olako adibide bat hartu futbolari bat, edo ez mundu anglosajoi horretan edo mundu latin horretan, ez oso ohikoak dira halako historiak musikatuak izatea eta hainbat kronika diren hori da. Ez eta hemen ikusten dut ez dakagula olako adibiderik. Nik ez dut ikusten nire burua olakoak kantatzen ere ez nago ituta. Olako histori ez kronika horiek zuzatzen moduan kontatzen. Hemen kantagintzak asko jodu poesiara edo antzeko bai, poesia ez bada, bai. Poesiatik gertu dagoen hitzetan. Hori da. Eta falta zaigu pixka bat pop edo dan hori historia kontatzea horren kanta musikatuak, ez? Bueno, ba, igual ingo dugu eten bat eta kantari baten, hori frugari baten historia ez bada ere, igual animatzen bazea gitarrarekin. Ni azkenean besteak esaten zuen bezala ez, jo venia hablar de mi libro. Garik esan zidan hori, maingurua, bueno, berak gitarrarekin hobeto moldatzen ez bai egi esan da. Ez, ni horti noa. Ez bazaizu importa. Ez. Iru, lau, bo, sei, bai. Hori, hasiko gara hemen zentrotik, berdin diota. Bueno, arira zuke prestatu ezun gioiaren arira, zergatik ez. Ez, eta Koldo hasi da moduan, haurtzora horretatik, ez, ginenak eta garenak nintzena eta naizena, zergatik ez. Hobeto sentitzen naiz zutik. Nire memoria azkorra da, aspaldi garrantzitsua zana, erredikulua iruditzen zaitoain, eta barritzen dut atzean utzitakuan. Egunen batean gara jauek ere, friboloak irudituko zaizkir naiz gaur indar guzti zaiatzen gehan bizi beharrak geuren aurrieta erakartzen nahi zena eta nintzena gaizki moldatzen dia nahi zena eta nintzena ez dakit zenbat aldiz zenbait jende izan atzo nintzena ez naiz gaur
ez naiz gaur, ez dakit zenbat aldiz, zenbait jende izan aizan. Atzo nintzena, ez naiz gaur, ta gaur naizena galdu ingo da. Naizena, eta nintzena. Gaizki molatzen dia, gaizki molatzen dia, gaizki molatzen dia, gaizki molatzen dia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta ja azken galdera nere aldetik, beste topiko bat, azken topikoa. Ba, topiko horrek dio, kirolariek beti, batez ere futbolariek, baina orokorrean, beti gauza bera esaten dutela, eta beraien adierazpenak oso... Dengokoan hori, pixkata prestatzeko, ba, markako, marka... egunkaria da, egunkariko egunean, ikusi nituen 10 topiko... futbolarik erabiltzen omen dituztenak beti, ez? Lanean jarraitu behar da, irabastera aterako gara, gauzatutako ametsa da, pozik nago nire lanarekin, baina garrantzitsuena taldea da, ebakuntza arrakastaz eginda, futbolarien ebakuntzaak, ez dago arerio txikirik, kanporak eta 150ean dago, honek antzekoaren zadualio du, penaltia loteria badira, zelaian gertatzen dena hor gelditzen da, baloiak ez du sartu nahi izan. Eta partida ez partida joan behar da, honi gehitu dio, Simeon ere nada, baina hau ere bihurtu da topiko bat, ez. Horren galdetu nahi nizuen, ba, egia adan hori, eta kulturaren mundua, berriz topikoa dio, kulturaren munduan aldiz adierazpena normal izaten dira oso jantziak, baina askotan ez zer esateko. Bi topiko horiek zer dute egiatik, edo zenbateraino ari dira bateratzen bi munduak alde horretatik, edo ez, nola ikusten duzu. Edo denetik dago noski, baina, bueno. Nik uste kultura mundua gerriago gerturatzen ari dela futbolera, futbola, ez, kulturaren mundu, hortan, nik uste ez, eta topiko gehiago esaten ditugu, ez, elkarrizketetan eta olakoetan, eta erresagoa da hori topikoetan, edo ja, eta berriz errepikatu dezun esaldi hori berriz ere errepikatze hortan. Bai, gertatzen da, hitz gutxirekin ere asko esan daitekela, ez? Eta niri barre egiten diogu alako gauzei, baina askotan iruditzen zait zehatzagoak direla, ez? Alako hitzaspertu asko baino, ez? Ez dakit, eta orain, bueno, ni kazetari ere naizen aldetik, ba, edo izan nintzenen aldetik ere, ba, kritika moduan ere ena barritzen. Osea, ni futbolaria banintzen nuke ezta zein hizkuntzan hitz egingo. Ez ikusita kirol kazetariek nola bideratzen dituzten, esaten dituzten, edozein hitz egiten duten edozein keinu, ez? Orduan, nik uste askotan badagoela, bueno, ba, batzuen aldetik egongo da, ba, gaitasuna diskurtso eza, baina beste askoen aldetik badago, bueno, ba, ja, biztaneko komplikatu bat dute, eta guzti hori gainetik ba, kentzeko ba, gogoa. Gari? Ez, hor, adibide bezala, esango nuke, ba, bikazu ez, Bielsa edo adibidez Ernesto Valverde. Ez, bi estilo oso ezberdinak, bi diskurso oso ezberdinak, eta gehien bat ikusten da hori azkenean futbolaren arrakasta aina hundia danez, eta bere oi hartzuna aina hundia danez, azkenean diskursoiek gero eta kultura, musikan ere gero eta gehi ikusten da ez, diskursoak itxiak dirala. Ez eta repikitzen dira nun nahi eta momentu guztietan. Eta futbolean hori nabarmena da, ze karo, egunero daude
ez? Meduzetan, eta orduan defentsa moduzko bat da, eh? Edo behintzat Nikolai ikusten dut. Aipatu den zerrenda hau, futbolari topiko nahi daiteke baita ere kulturako mundu. No? Bera lai asmatuko genuke dozena bat edo ez. Bai, bai, badegia adibidez, heterodoxoa zigortua izaten dela, ez? Osa, barri egiten diogu, baina hortik ateratzen den hor hori, egurra sartze zaio. Orduan, askotan edo inteligentziagatik edo bueno ba paso egiten dezulako ja gauzko guzti hauetaz ba sartzen zera gurpil horretan da botatzen zu edo ez dezu hitz egiten baina egia da eta penagarria da ere kulturan futbolen eta heterodoxoa den orori ba larrutu egiten zaio. Bueno, ahora nik entzun izan dut, eh? Zurutuza liburuz kasetari kondo hitz egiten dute, beti maten ditulako titularrak, ez? Bai, baina nahi komen izazkienak, ez? Normalki... Ez ateratzen... Bai, ez da, espiritu kritikoa bultzatzen duen mundu bat. Eta ez dakit kultura geroz eta gehiago zijoan horuntz baina, bai. Bai, eta bueno, eta gaina galderak ere hortikan, azkenean dia galdera batzuk espe dutenak erantzun hori, ez? Ezakitzu zer kelikatzen duen zer, azkenean ja da. Bai, nagusetan askotan, kasetari bai. Begiratu ere ez dutela egiten, bai. Azkotan lurrera begira hitz egiten dute, eta... Bai, baina, bai. Keinu horrek soinik, ez, partide bat amaitu, galdu, eta norbaitek ez diolako espero zuen erantzuna eman, edo besterik gabe ez duelako erantzun, gero pasa daitezke, irrati batean, ordu erdi, bai, bai. Kristona botatzen, pertsona horan inguruan. Horan gero pikatzen dira, ez aztak izan, popopon, edo, eta berdin dio, prentxaurrekoak direla, entrenamenduak direla, eta ni enau harritzen. Osa, enau batera harritzen, paso egitea, eta gero eta ez, komunikabideekin dagoen harremana, gero eta higieniko, eta hori ez, zena, bai, profilaktiko izatea. Bai, eski, partidua eta amaitu, kontu, jarri zaiz, goera horretan, partidua eta amaitu, ez, emozioak hor, goi-goian izan da, eta bat batean dutxatik irten eta tipo bat edo... Ez dutxa esartu baino. Bara, mikrofonarekin. Kala, esatezu, ez da kasentzurik. Ez da naturala. Ez? Eta hor duen, bueno, holan behar du izatea gaur egun, bueno, hor dagoelako negozio handi bat. Ez? Baina bestela ez da batean naturala. Bueno, eta nik hortan miresten ditut, ze hain gazte izan da, zen olako responsabilitatea jasotzen duten, zer, karo, hori euren egunerokoa kritikatzea, oso horreza da, bi ordu baino ez dute entrenatzen. Ez, milionariak dira, ez, ja, baino, jarri zezu. Ez, hor da gaten responsabilitatea, presioa, ikaragarri da. Kalera ezin dute irten, Bilbon, bueno, Donostin ez dakit nola izango da, baino Bilbon gaizki, zu ikustezu, ba, ez dakit munein bat, ez, eta moniain kalean dabil holan, txapela jartzen du holan, eta holan di joa. Bai. Bai, baina ez bakarri moniain. Ernesto Valverde ere berdin dabil. Bai. Eta Barcelonan ere holan dabil. Bai, bai. Zer nahi zut, gauz normala da, ze bestela jendeak azte dizu, ba, pelmada ematen, ez jendeak, periodistak azkenean. Donostian lasaiago ibiltzen dira futbolistak edo... Lehengo unean gurutzatu dintzen Janus Zairekin eta justo zinta hori. Usondo. Bai, ez, baina, bai, eta zijoan tipo bat egin, eta lasai, ez. Hori da, Gipuzkoarron izaeraren abaitan. Bai, bai, bai. Argatik, harritu nahu, eh? Bai, zinemaldian ere esaten da, ez, beste zinemaldi batzuk ikonpratu, badaude, en fin. Bai, hori aldatzen ari da, baina... Bai, neurri batean, idiosinkrasiaren kontu ere, baina, ez. Baina, ez zinemaldian zer hartatzen da, ba? Bueno, ba, ez da, olalako mitomania, bueno, en fin. Beste zinemaldi batzutan, baina... Igual justu ematen da, zinemaldi egun horietan, baina bada egia, edo dura gutxira arte bada egia, hori, ba, jende asko etorri izan dela, eta, bueno, ba, jendeak ikusten du kalean, eta ez zaiolein beste... Molestatzen... Justu esaten diozun lameneko hori, gehiu, hori ez da gizein da, baina toala zera beren gana. Ez da, baina oin gaur egun, dana mobila dala eta... Bai, hori erratzen nahi da. Kaka horiek daude egunero. Bai, baina realeko egin, ja igual oso ikusita ditugolako. Egunero daude periodikoan. Bueno, ez dakit, ja bukatzetik gertu gaude, neko nuke zuek ere komentarioak, galderak egitea, edo... Zue... Baina, eskaitaren o Gipuzkoaren izarearen buruz, gustatzen dira,
Sebastián Vettel. Bai, gidaria. Diferenteadas. Bueno, ba, ez dakit, ez bako zuen beste galderarik edo zuek beste zerbait esateko. Igual hori, garik markatuko du despedida kantu batekin. Ba, holan nahi bali mazue, ba, ba. Eskarrik asko. Horretan atorne, ez berri dut. Ai, gustatuko litzei dake, berarekin, Juan Luisekin, elkarri detzitako kanta bat jotzea, baino zer gertatzen da. Ez naiz bat ere instrumentista ona, oso eskasa naiz, barkatu. Eta orduan, ez da, joko izuet, amodio, desamodiozko kanta bat, ez? Txon, lau, sardina bakalau. Goratzen aiz, arratsalde batean geratu ginera, aizeiten zuera bioz biluzian ibiltzeko arbolak loretan zirela goratzen aiz. Goratzen aiz, beste bikote batzuen, oinarrastoak zeudela ondarretan. Ez nintzela, ez hartaz oroitu, arbolak loretan zirela goratzen aiz. Gaua erori zela, izarrak agertu zirela, zure begietan. Orduan den argi, ikusi nuela, goratzen naiz. Arratsalde batean geratu ginera, aizeiten zuela. Orduan den argi ikusi nuela, goratzen naiz. Goratzen naiz, goratzen naiz, goratzen naiz. Zue besterik, ba, eskerrik asko, etortzeagatik, eta badakizue bihar zazpiretan dala itzordua Vitoria Eugenikoa klubean. Eskerrik asko eta horrengo arte. Eskerrik asko.